Gaurko musika zuzenean telebista saio egiteko, Eibarrera etorri gara. Zutagar taldeko Aitor eta Xabirekin geratu gara, argitaratu berri duten Alarma diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, Alarma diskoari buruz, luze eta zabal. Aizea lagun hortzi mugaren bilatoaz, aideratzeko egin behar duten jauzi eroan, naturaren kontra esanetan murgildurik, lurreratzean betiko izateko libre. Borrokan dirauten. Zutagar talderen estudioko 12garrena, pandemiak baldintzaturiko disko bat da. Egisa eza, pandemia garaia eta baino lehenago, ez dakit. Ez genekoan nola fetxa zer bat ez disko kaleratzeko, baina bain genuan pandemia heldu zan urte hortarako, ero gutxi gara bera, ez? Nik uste dut 2018an jaseko zinala abestek egiten, bai. Kantu batzuk hemen saiatzen da holan. Baina, bueno, gero izan zen, ja kontzertuak eta bebailotzen hasi ginen, dana gauza biziak ustartu, eta gero ja hori konfinau gintxuztenian da, etxetik eta holan, igual bidotxo batzuk gero gauza batzuk igual Xabiri pasa, eta zera, eta gero ja askatu gintxuztenian, kosta jakun ja lokalera tortzea bai, ez? Ensai atzera, zeuan kontzerturik biztara bez, eta bizkatarren rankatzea kosta jakun, eta gizen batera hasiko ginen ensai atzen. Baina lehenago hori baino lehenago nik uste dut 2017an behar hasi zinela besteak egiten. Igual bai. Gertatzeanak gero, Eibarko taldeak esatuz ez dugun, kantua etxea eta hori Fiskalia. Horrekin zeskun apur bat gelditzu, eta 18an ere konturatu ginean, 30 urte betetzen ginditzuela. Eta genuan 30 urteko bira. Eta orduan, sorkuntzak hori apur bat gelditzu zan, baina bestela 17an ja zita zegoen beste batzuk egiten. Eta horretan apuntatzen ibiltzen gara, eta momentu baten hau ziren, igual 20 batera apuntota bazegoa zen. Danak igual zegoa zen hasieratik bukaerara bukatutak, baina hori unak hartzen duzuna, gero ja... Ni pertsonalki, konfinatu egon ginean, nahiko horre zaurgarri, osea, vulnerablia, baina ezin etxetik urte, bildurra, dana izuneri, poliziari, gero telebistatik jasotzen zian mesua behaidan hasian, enpresa indartzuenak, edan hasian Iberdrolak gure energia bialtzen dizu bankiak ez gara jartzen inoiz alboz, eta dan hasian enpresa indartzuak eta bua. Eta pizkat hori izlatu nahian. Beste gauza bat da, bueltatu ginean, bizitza normalera eta jotzen hasi, igual 2 urte pasau ziala. Nik horatzen naiz, lehenengo 2 kontzertua bukatuta gero, Santanan 2garrena, nik bukatuta gero negar batian, emozioak, jendia Zutagar, ikusten zenuan berriz. Inoiz ez deban pentsatu bukatuko zanik, ez dakit izan esan, baina luzia izan dela, denbora asko izan da, ez dauz preparauta loko gauzetarako, ez dakit, igual esaten batzu, 4 hilabete egongo zara orain, ez dakit, igual prestatzen zara, ez dakit. Une gozoa ari da bizitzen Zutagar taldea. Milaka lagun batzen dituzte zuzenekoetan. Eta horren adibide argiena, taldearen 30 urteko bira arrakastatxua da. Egiz esan, erantzun oso nauk izeban da guretzat detxute hona izan zen, ez dakit, bai jende mailan, gero basuk esan duzuna, nik uste dut berriz behazik garela ikusten jende gaztia ere, Aitor askotan kontzertu esaten duen moduan, eskerrik asko hor gurasoei ekartzen dituzten umiak eta antzokietan etorri ziren hor, ez? Nik uste gero ez dakit, batzutan kostienteki, bestatutan inkostienteki, baina konturatzen garela, sorteduna garela hau egiten jarraitu alizatea, jendea aukitzea, gure penuriekin ere ez dakit izan esan, baina zorionekoak gara, ez dakit gero konfinamentua eta guztia pasatu dela ere, denbora guztiari jo barik ere, nik uste, igual, batzutan pentsatu zu, bestatutan pentsatu barik, baina azkenean oso barrenatuta dakagula, ez dakit, pasoleke jakun, gauzarik onena da, taldea aukitzea, funtzionatu alizatea, joa alizatea, sentitzea jendea, pozik kontzertutan ez dakik oso ondisa da, ez da etorri nik uste dut ematen eskola guri ere kristen indarra goguakin jarraitzeko eta orduan
Dan elkartzen Bai, dela, ero... Gero konfinamendua eta gero eta ja zabaltzen hasi denean dabe bai, nik uste jendea be bai, ez dakit faltan bota izan dabela be bai ez gu bakarrik, baina taldeak zuzenean ikustia eta guztoko da dituan taldeak eta ikustera nahiko tromban egiten dela eta joan zanudan, jendetza, hainbeste jende ez dakit, eta ez dakit, pandemian ostia, baina jende atzu ikustian izaitzu, ez dakit, ze fenomeno izan da, baina plaza askotan. Bai, da jo, Santanen ingen nuen kontzertu horretan behetan azalduta, gu bakarrik jotzen topera, nik gorratzen ez jotzen da ikusten eman, jende pila zutarreko kamisetakin, da prometan ere buru esaten gaur kamiseta asko ezin ditugu saldu, danak dake. Asko da, identifikatzen dalako gure mezuakin, hori nik uste asko dela, baina belarrizetatik be ondo saltzakakolako eta merito pixkat nik uste badakagula, heavy metala bera musika moduan bez eta ACDC eta Metallica kenduta, ja ez da masen musika, ez dakit zelan esan. Errezena ez da holan... Judas Priest esateztazu... Oltsurarik ez badakazu. Metallica eta ACDC, baina... Eta hainbeste urte eta gero eta gure estiloko diska bat eta jendeari heldu etxekako, era bat, bai musika eta hitzak eta orduan egin duguna zeo zerbait dela. Niretzako pasada, da, irakurtzosunean beba, igual jendean artean, zuretzako zera disko bikolena, niretzat homo sapiens, niretzat, mustroiak da, ez dakiz beste batek lelengua, eta esatezu, ostia, da pasada, niretzako sensazioa da, karo, honez haitzik esaten du homo sapiens, bere bizitzan, momentu horretan, errapako zetzalako, parian, ez duen auskalo CBSP-anekin, da bere bizitzan, banda sonora izan zen, ez? Eta esatezu, ostia, handia, ez? Bai. Disko berrian badago nolabaiteko sustraietara itzuli bat. Eragin berriekin batera, atzera begirako keinu bat ere nabari daiteke. Bai, ez dakit, sustraietara bueltatzea nola, niretzat da disko kainero bat, ez dakit, egurra daka, eta bestiak orokorrian, ez dakit izan kompletoak, gero aldaketekin, da egongo dira ere batera dago, hasita bukera arte nahiko lan zuzena moduan, baina pasatzen dira, solako aldaketak, eta ez dakit niretzat da hori landua, eta gero abesti lasaien bat ere, baina hori hasieran genuan, zuk esatuzun hor sustraietara nik aitorri beste batzutan entzun dutena da, sortzeko orduan, apur bat pentsatu izan duzula, lehenengo diskotan da zelan, zetan inspiratzen zinean, da apur bat Egisa da bai, igual oinen ezela elikatzen egin beste gaztetxoan izanean moduan, orduan igual erreferentzia be, hor pixkat berrixak galdutan nabil, eta orduan izan da pixkat, orduan genitxoan erreferentzietara pixka bultatu nahia, eta gero, norberan ganpetza baita zelan, egin eban nik kantua bero zelan, igual kantu batzukin harritxu eta gelditzen zara, orduan bat, egin zelan egin eban kantua, eta pixkat, hori pixka bilatu nahian, enborran da, ez dakitolako kantuetan pixkat hori igual igartzen da. Apur bat, norberan eragina topa pixkat. Ez dala erreza, ezin da kantu bat oin dela 35 urtein moduan. Baina hori pixkat intriga eta zelan metxere ban hori eta pixkat hori bilatzen. Kantu berrietan taldearen betiko esentzia mantentzen da. Abia puntu bezala, heavya, trasha eta metala. Eta bidean, gitarra zorrotzak, bombo bikoitzak eta melodiak. Gure esentzia da. Bai, esentzia da, bombo bikoitza, punteuak, riff askarrak, riff mantzuauak, eta bueno, gure estilua, benetan guztiz aldatzen eko bagen duen ezingo genuke. Igual infinituan kantuak ez dakazer ikusirik beste diskoakin, da bueno, gaitasun hori bai badakagu, baina
baina benetan sentirazten gaitxu musika da, esan duzuna, ez? Azkenean jaso genuna, ez? Hasieran pixkat metal klasiko hauak gero jazinean trasa entzuten eta pixkat horren izla da. Hori lehen komentatu dutena, abesti oso elaboratua dira eta 11 abesti berri, bueno, 11 igual danak ez, baina oso kaineroak eta elaboratuak eta Zutagarren esentziarekin, ez da gizan esan. Ez da bakarrik 11 abesti berri erdera esango zana más de lo mismo, ero ez dut uste hori danik bez, esentzia horrekin bai, baina oso landua daude, orduan ez dakit horrek ematotzabe bai. Bai. Nik uste dut, igual beste diska batzutan, igual maketa eta grabatu dugu lokalian, eta igual nik ordenagailuak da hori oso ondo dau entzun izateko, baina ja abiadurak eta ja hasieratik esarri behar dituzu ez, eta bizi hau etxeza da abiadurak eta jotzen ez da izan zen. Eta disko honetan igual bai saiatu gara gero grabatu, ez? Lehenengo kantak eta landu, eta bateriak ez programauta da ona imitatzen saiatu baizik, eta Galderrek egin dezala berak usten da bena, eta Xabik egin dezala berak usten da bena, eta Igorrek egin dezala berak usten da bena, eta nik uste dut horrek aberastasuna handia eman duela. Pero benetan, abiadurak apurka igotzen zoiaz bebai, ez da egitez, klaketaren abiadura. Zeia, hasieratik egiten badozu hor, hasieran ipini badozu abiadura, eta igual pixkaten gainozua da gero zuzenera begira, ero jotzerako orduan, ez igual, gero entzutozu diska, eta ostras, zen motel grabatu genuen kantua. Eta ordu asko baterixakin, eta, bueno, gatezan Galderran igual jotzen ordu askotan da, eta nik uste baterixa adibidez oso landua da hola. Aitorrek sortzen ditu kantuak nagusiki, baina lan honetan Xabiren parte hartzea handia izan da gitarra konponketetan. Gitarrak eusteko berriz, erabateko base ritmikoa osatu dute Galderrek eta Igorrek. Denbora pasatu danez sorkuntzan, lehen komentatu duguna noiz hasi garan, eta ez genuen burua presionatu pentsatzen, ez dakiz urterako, gogoa genuen ateratzeko, baina beti zaitzen gara gu garan ez disketxia beti izaten dugu, bueno, aurten urrengo diskoan ez gara estresauko, egingo dugu denborarekin, gero azkenean beti bukatzen dugu urduri eta holan ez, baina bueno, nahi duten esatea, orduan ideia horrekin da, gero konfinamentuan eta gertatu zen, orduan gero hemen prozesu nahiko luzia izan da, eta orduan noizian hartzen itxuan igual mobilan grebauta hemengo ensaio batzuk, eta bueno, etxean buelta batzuk ematen. Hori behin esan ez da netor, venga, hemen atera zuk hor nota batzuk eros dakiz zer, da, bueno, mobiakin grebatu neban, da hori bine ditzan etxean bueltaka, eta... Hori da, lehen aipatzen nabana, ja maketa grabatzen badozu, normalian maketa nik grabatzen dute dana, bateritxa batzuk programatu, eta venga, gitarra bat, eta bigarren gitarra, eta normalian diska askotan nik atara ditutko konponketak, eta Xabik ikasi ditut, baina inguan aipatzen eman moduan, lokaldeko zera izan da gehiago, eta orduan igual konponketa batzuk bai nitsuan igual argixau, baina ez nekin nian, berak sartu da beran zera, eta... Niko gozatzuk probatzen joan nintzen, da, bueno... Infinituan adibidez super ondo gelditzu da, esan gitarra pasada bat, hori eskatan buru datuko, ni beste zer batzuk omen ditzuan, eta sarrerako... Gaina nik handik mazintxu da, arrepaturik gauden zuk ez da zuen, eta, bueno, bilditzen bultaka. Eta besteak infinituan da ez, izan zen gehiago, asko gustatzen jaten abestixa, eta mendikan grautara eman, etxian eta orduak sartzen, gabez gelditzen nintzen, buelta batzuk ematen, da bu, eta, ez neban ekarri, ja nahiko landuta auki arte, ja estudiotik nahiko hurbil, nintzako honitzen apur bat urduri, zelan nintzute zuten beste belarriak, ez? Aitorre Sarpe ipiniko zoan? Ezan izan gitarra batzuk hemen hon nitzala ia betia jotzen, orduan ni banek izan urendako berriza sala, ez dakizu, euren belarrietako. Berriza danian beti ekarri bezazula. Claro, nondi datora, ez? Baterixak egurra ematen dau asko egurra asko daka diskonek orduan presentzia oso nabaria da, ez? Nik uste dut Galderra askatu indala asko bai jotzen eta gero kantak egiten ibili garen denboran eta Igor da, ez da gizaran esan, makina bada, izugarri zara ze restasun dakan eta denboran zen golpia sartzeko eta pasada bada. Eta jotzen dago, estudizuan da seguridade bat mototzu badakizu segidoan grabatuko dela, toma baten etxen dago, basu jole hona dakago bai.
eman didan aukera, ez nuke nahi alferrik altzerik. Ahotsak eta azpiahotsak dira taldearen beste ezaugarri nagusi bat. Aitorrek maisuki abesten du, batzuetan gogor eta besteetan leun, kantuak agintzen duenaren arabera. Eta azpiahotsetan ere, bada berrikuntzarik. Bai, eta kantua dauz era baten abestia eskatzen zuela eta beste era baten. Eta, bueno, naita igual bai da pixkat bilatzia zati indartzuak eta melodikuak, hori igual bai da naita, baina ja zelan abesten duzun bakoitza igual kanta berak eskatu da belako, ez dakit zelan esan, hori zen esan adibidez, bukarak hori ahots bikinguak dira, hasierako gitarrak egiten dutena, ez? Para, ba, ez dakit berriro gitarrak egitea igual pizpika raro esan da, ni txenoan lokalian amet, eta holan, eta gero holan grabatu dugu. Ahotsak ikusten Aitor grabatzen estudioan normalian, hemen lokalean bat entzun duzu. Superatzen duzu, igual estribillotan ingo duela duoa, ez dakit ez. Eta batzutan igual grabatzen da, eta ikusten duzu, eta igual zaten duzu beste pista, eta azten da, hirugarren ahotz bat sartzen ez dakiz da batzutan sortzen da korua, ez? Eta justo bi punto hoietan zu bikingo horiek esaten zuzena badira abez batzan puntu hartzen du, ez? Ez dakizan esan, eta gero nota luzeago esateko, apur bat hori da, ez? Baina prozesuan nahiko antzerako igual beste batzutan, igual bebai dauz hirua ahotze, eta ez du igual hain abez batza puntu hori hartzen, igual garbixa bat melodia gaitxik, ez dakizan esan partia ez dakit. Bai, eta, bueno, egisa esan, gehiagotan errepikatzen dut igual ahots berdina, 3 aldiz errepikatuta dago, eta gero berdina autaba bat berau, gero duoa, gero tercera bat, gero quinta bat, eta baina horrek bai errepikatu orduan jende gehiago gongo bazan moduko sensazioa. Eta okorru horretan dauz, ahotzan neria dia, baina igual dauz 12 o ez dakit. Bikoiztuta, partitura bakoitza bai. Ez genuan pentsatu koro bikingo batzuekin behar ditugu. Eta nola ez, taldearen disko guztietan bezala, badira balada pare bat, eta horien artean, infinitoan kantu ederra. Heavy metala eta gartu genuen hori, eta ja ezin dugu kendu, da puntuak oso raru da, badauzkagu Agur Jauna eta Rotafletxa, igual puntu horik ez dakik kantu bi horrek izango dira. Eta punteo barik eta ezin dugu erraro etxekako, hartu patroiara esaten dena hori, estilo hori, eta lan jarretzen dugu. Bai, eta besti lasaiena, beti onda disko guztietan, bat, eta igual, eta bestela, zer desberdina, ero? Maitasun ere pasioa diskoa ere behortuko apur bat urten zen, ez? Neat esate genuan, ez? Diska bakoitzan normalean 10 bat abestitik, batero izaten da apur bat lasaitxo, esan genuan, 10 diskotik bat, ez? 11. azala. Eta beti izaten dugu piguntxoa moduan ero, baina, daka velocidade hori, abiadura hori ez daka bateriak eta, baina egurra badaka, ez dakizan esan, ez? Eta, sin más, eta hemen bai, beste hau lasaitxoa dia, baina nik uste gustatzen jakuzela pila bat olako gauzak egitea. Ez dugula egiten ere, egin behar da balada bat, ez da izan esan. Niri abiadura izugarri gustatzen jata, aprea izugarri gustatzen jata. Baina goratzen naiz infinituan, zenbat ordu sartu ditxuan etxean, hori erreloi topatzen, eta hori da oso gustura neguelako abesti horrekin entzuten, da gozatzen, ez da izan esan, ez? Gero girua sortzen da, bai, kontzertutan, oinek aitza eta baraldia jotzen dugula eta egit. Ero jaiotze basatia eta jotzen dugunean instrumentala da, baina gitarra garbitza sartu dituzu eta ez dakit, hartzen dugu beste... Bai, variedade gehiago, ez da izan esan, dosi sabe hor sentitzen dugu, ez dugu sentitzen 10 baladako disko bat egitea, ez? Belarri xapet eskantzatzen dut, ez dakit aldatu egiten da, izan beharrian dena denbora guztian, abiadura igual ere nekatu egiten du, eta tonoak ez baditxu, keston buru jana ukitzu zube tonuekin, ez? Tonu desberdinetako abestiak egiten, bestela monotonia puntu hori sortzen da, ez? Hori horrela apurtzen da, ez?
11 kantu bildu ditu taldeak ordubeteko iraupenean. Metalean ohikoak dira kantu luzeak, eta Zutagarrek inoiz egin dituen kantu luzeenak egin ditu diskonetarako. Irrati formulek exigitzen duten denbora bikoiztu dute zenbait abestietan. Hombre, onartu bia da, askotan enbidiak nik uste dutela 3 minutuko kantuak emoten dabe luziagoa diala eta super kompletua moduan, eta ez da, 3 minutuko sartu da hori, ez? Baina ez dakit, onartu bia dugu erlojuari begira ibiltzen garala, baina hori zen naizek, 6 minutu, 6 hogeixa, 6 dirauten da. 6 terdi, 6 terdi, eta kantu hola, ze biotzagu, zelan mozten dugu hau, ezin dugu moztu, du erdixa, baina txeken dugu zagu, 10 segundo, 20 segundo, kantu hola da, eta bai sensazioa hori, ez garala igual horretan komerzialak, ez? Eta hon zuzenian joten, igual burutik hori pasau da, ze ondo, ze inork ez dozu sentitzen inor daola sensazioak ia bukatzen da kantu hau, ez? Ez dakit, bidaiatzen doian ez kantua, eta hori kantu bakoitzeko, eta gero osotasunean CD-ak ere azkenean ia ordu bete da. 19 minutu eta ez dakiz emak, hori besta oizkona. Gehiago eramaten da, ja gero eta gehiago 6 abesti, epeak, ez dakit, eta 5 minutu, eta 15, ja berroitik aurrera da, luzia. Baina ikusten genuen bai, eske 11 abesti ziren, da ez dakiz esan gehiago, baseuden eginda ere gehiago, baina gutxiago sartzea ere, ez dakiz esan, horrela obrak ere bere osotasun hartzen du, ez, variedade horrekin. Eta gero horrek ekartzen du ere, gero CD baten bai, baina LP baten ez da sartzen, eta LParen formatu orain berriz badirudi movimientoa dagoela, baina bueno, gero hori emate zaio forma, ez dakiz esan, kasu honetan egin dugu, LP bikoitza, ez dakiz garestitxu urtengo da, nahi duenak hartuko du, eta ez duena nahi ordaindu Spotifyan badaka entzutea ez dakinun, ez, orduan, keseatu gara, elegant ateratzen be bai, eta bikoitza urten da, horrela. Ez da izango komerzialena ero ez dakit, baina, bueno. Garrantzitsuena da jendiak ondo hartu dara diskoa eta jendiaren aldetik entzuten ari garana jendiaren asko gustatzen ari jakola, eta ez? Hori atalen esan desuna, eta jendiak ez diogu inori entzun esaten, eska, bestea luze egia, gero, zen luzia dan diskoa. Pitzot eta inoiz nahi zeltzen bukera, inork ez digu lakorik esan. Luzia diena, kanta luziak, igual olako aipamen bat, kanta luziak, baina ez txarrera, ez ebez, ez? Diskoan nabil, buelta eta buelta eta buelta eta buelta eta buelta eta buelta eta buelta. Hitzetan talderen betiko norabideari eutsi diote. Iker Rokandiok 3 letra egin dizkie, eta tematika historikoak landu ditu 3etan. Diskoan bebe beste dizketan moduan, ez? Eskaini jago zen, batzutan izan dira bi, bestatzutan ez dakitu enguan 3 euro, eta ez dakite, izkeini izan 3 euro, baina nik uste 3 eta 3 egin zitsuela, eta bazuk esan duzuna, nahiko hori, historikoa, nahiko epikuak, historia tapur bat ezagutu, eta alako kontakizunak, eta gero, hau Nafarroa 1617 hori be, entzun da zakan berak historia, ez dakik, komiki baten ondori, eta ez dakik zer, eta dokumento egin zan, sakontzeko gaian daulan, ibili ginen, iparraldeko lagun batzueri testuak euskeratzen, itzultzen, eskatuta, hartu zen, ez dakit ze liburutegitik, Parisen dagoen liburutegi batetik, eroango fotokopisak lortuta, iparraldeko laguneri eman, mesez itzuli hau da, eta gero hortik idatzi du. Eta nik uste orokorrian Ikerren hitzak eta beti mototzela, eta ja desberdina dira, ez? Zuriak emondotzan moduan, Xabi Berraitan betirako egin da dago, eta emototza koloreia eta bakutza baperan zera, eta nik uste oso aberazgarri dela, nik uste diskoa borobiltzen da dela guztiz. Xabik berriz kantu bat idatzi du disko honetarako, Erraietan betirako izenekoa. Maitasun kantu handi bat da. Ez nahi zulan idaztekua eta orduan ez dakate jarri askorik, ez gainera hor suerte apur batekin oso luzia besta testua eta nahiko zuzena eta barrutik.
Eta hori, hor zebilen be, besti bat ondekan hitz barik, letra barik, eta etorri komentaren zan, bueno, saiatuko naiz ni, eta denborakin, eta bueno, eta urte jatan, da, bueno, bera bai ondo ikuste zeban, abesteko, eta aurrera. Eta gero, bueno, besti kainero bada, besti hori da, hemen rifa eta oso jebizaitu ditzen zitzaigun, ez, bitu ginen hemen emoziona bitxe ginen, ez, da, horrekin, apur bat, gogoratzen gure hasierak ere, gogoratzen ez bere garaian maketan be nire zainetan apur bat hori egiten du, ez kabisa. Odolin erunbia da, esaten zebana ondarrutar batek, eta apur bat horrekin, gaur egun horrela sentitzen, da gero, bueno, zuzenean esan barik zeri buruz da, balio dezake, izan daiteke ere maitasun letra bat, ez dakiz eran esan ez, apur bat. Maitasun letra bada. Baitza, hori da. Zetorkida bideari ekiteko behar dituen indarra tarnasa gaixo esanik elkarreri helduko diogu etorkizunari emanegoak euskerari bihurtu ditzagun urratsak zuri. Berriki argitaratu da talderen azken kantua. Herri urratxe ekimenaren abestia sortu du bandak. Euskararen aldeko aldarri berri bat. Egualdian ez da izan hezkuntza euskeraz egitea samurra. Oin igual hobeto dau endala 30 urte baina iparraldean asko zailagoa ez. Eta bueno, guretzat kristano horia izan da gutxi eskatzea eta oso pozik herri urratzen jo behar dugulako. Heldu zitzaigunean proposamena, zan apur bat arduria ere ez, iaz batzen zuenela ez, enkargua da, baina bestela arrazoia kausa gaitxik eta hori oso argi genuen horren alde, lana guztoriko genuela. Eta oso erreza izan da, zakitez, eurak ingaukeratu zuten, harremana oso erreza izan da, eskatu diguna dida baten egin genuen, posik emaitzarekin, zakit, guretzako bebai azkenean beste gunean behin komentu neban gure artean, jo begiratu, bendik ez dakitzen bat urtetara, igual ez da berrezkoa izango herri urratze egitea, ez dakit, baina aipatuko da, jo, ez dakitzen bat urtetan egin zan, ez dakitzen da, han egongo da ere Zutagarrek abesti bat egin zuela, ez dakit.